Kaixo, kaixo, galdera berri batekin ator. Lagundu dezake teknologiak nekazaritza jasangarriago egiten. Nekazaritzaren jasangarritasunaz ari garenean, elikagaiak modu eraginkorrean ekoizteko gaitasunaz ari gara. Lan egiteaz azken finean, baliabide naturalak agortu gabe eta ingurumena ahalik eta gutxien kaltetuz. Jasangarritasunaren kontzeptua zabala da ala ere. Benetan baliagarri izan dadin, egiteko moduek ekonomikoki bideragarriak eta sozialki bidezkoak ere izan behar dute. Azken finean, ekoizpen arduratsua egiteaz ari gara. Lurzoruaren erabilera egokia eginez, uraren kudeak eta eraginkorra eginez alferri gastatu gabe, eta pestizida eta ongarrien erabilerak murriztuz adibidez. Praktika zehatzak badaude, norabide horretan jotzeko baliagarriak direnak. Adibidez, laboren errotazioa, lurzoruaren laborantza murriztea edo ongarri organikoen erabilera. Baina gure galderara itzulita, teknologiak ere badu bere papera. Zehaztasun nekazaritza kontzeptua arakatuko dugu hori frogatzeko. Lurren eta laboren kudeaketan aplikatzen den estrategia bat da. Lur sail bakoitzean, laboreak zehazki behar duen tratamentua identifikatzen da tresna teknologikoen bidez, gero hori bera aplikatzeko. Eta horretarako baliatzen dira sentsoreak eta GPS moduko sistemak integratua dituzten lanabesak. 80garren hamarkadatik datorren joera da, baina duela gutxi iritsi da nekazarien eguneroko lanera. Honi buruz gehiago jakiteko, Asier Uribe Etxebarriarekin hitz egingo dugu. Neikerreko landaren ekoizpen eta babes departamentuko ikertzailea da bera. Zehaztasun nekazaritza aipatu dugu, zein da honen helburu nagusia? Helburu nagusia jasangarritasuna da. Eta horretarako hiru arlotan lan egiten da. Alde batetik nekazal ustiategiaren errentagarritasuna handitu behar da. Bestetik, ingurumen aztarna gutxitu behar da. Eta hirugarrena eta bigarrenarekin lotuta dagoena horretarako insumoen, hau da, aplikatzen diren tratamentuen erabilera arrazionala egin behar da. Eta hau nondik dator? Azken finean, kontzeptua dator, ze gizakiak partzela bakoitzak eraiki ditu modu artifizialean, bereri komenizazioen moduan. Eta zehaztapen nekazaritzakin egiten duena da, partzela honen variabilitatea alegin du kontutan hartzen. Horretarako aldagai desberdinak esan behar dira kontutan. Esate baterako lurraren sakontasuna, materia organikoa, lurraren ezetasuna, eta holako beste zenbait aldagai. Beraz, hitzak dioen bezala azkenean nahi dena da lursail bakoitza, modu zehatz batean aztertu eta lan hori egokitu, ezta? Adibiderik emango diguzu? Bai, noski. Esate baterako, partzela baten zona batzuk izan daitezke hobeak kultibo baterako, demagun garagarra edo garia, bertan variable desberdin bat garrantzitsuagoa edo eragin handiagoa duelako. Esate baterako lurreko sakonera. Dakigun moduan kultibo edo usta hauek ez dira erregatzen, ez dira ureztatzen, orduan lurra gero eta sakonagoa izan, orduan eta uran baitatzeko ahalmen handiagoa dauka. Orain arte, hau neurtzea oso zaila zen. Landagunera joan behar zinen, eta bertan hartu behar ziren lagin mordoska bat, bai momentu eta bai denboran zehar, eta hau ekonomikoki ezen bideragarria. Baina gaur egun lehen ahuldade basana, gaur egun indarpuntua da, sentsore pila bat garatu baitira azkenengo 10-20 urteetan, eta sentsore hauek erlazionatuta daude neurtu nahi dugun variablearekin, eta variable hau neurtzea orain erresa da. Ze tresna eta teknologiak albidetzen du hau? Bai, azken finean, neurtu nahi den aldagaien araberakoa. Esate baterako lurreko zenbat aldagai neurtu nahi baldin badira, lurreko konduktibimetro batera erabili daiteke, edo ustaren osasuna neurtu nahi bada, drone edo satelite batean muntatuta dagoen kamera bat, edo usta neurtu nahi bada zuzenean, usta jasotzen duen sentsore bat erabili daiteke. Eta nola egiten da lan zehaztasun nekazaritzan? Bai, aurrez esan bezala, partzela bakoitza aldakorra da. Orduan, partzela handi bat hartzen da eta partzela txikiagotan banatzen da. Partzela txiki hauek bere barnean homogeneoak dira, baina beste partzela txiki baterekiko guztiz desberdin izan behar da. Orduan, tratamentu bakoitza partzela txiki bakoitzean aplikatzen da. Eta nola da prozesua, ze pauso eman behar dira? Prozesu hau aurrera emateko gurpil bat imaginatu behar da. Lau pasutan, gurpil baten ziklo oso bat ematen da. Lehenengoko pasuan, datuak hartu behar dira. Datu hauek, lehen esan bezala, sentsore desberdinetatik datoz. Esate baterako, usta moduleatu nahi baldin bada, orduan, usta jasotzen duen sentsorea erabili behar da, edo sateliteetan muntatuta dauden sentsoreak.
ba, bigarren pasu honetan, datuetatik informazio atera behar da. Horretarako, orain asko erabiltzen diren teknikak, esate baterako machine learninga edo big data erabiltzen da. Behin, informazio hau eskuragarri eta erabilgarria denean, hurrengoko pausua informazioa hartu eta nekazari eta teknikoekin zer ekintza egin behar diren adostu behar da. Aurrez esandako moduan, zona bakoitzan, zona txiki bakoitzan, tratamentu bat ezarriz. Eta laugarren pauso honetan, aurrez esandako tratamentuak partzela txikietan aplikatu behar dira. Eta horretarako makina bereziak behar dira. Eta gaur egun hori da daukagun erronka handiena. Makina hauek ez daude guztiz garatuta eta eskuragarri nekazariendako. Entzun duzuen bezala, hasierako galderak erantzun argia dauka. Bai, teknologiak nekazaritza jasangarriago egiten lagun dezake. Iraunkortasuna lortzeko, hainbat ikuspegitatik egin daiteke lan. Ta horietako bat, teknologia berrien erabilera da. Berrikuntzek eskaintzen dizkiguten baliabideak aprobetxatzea aukera ona da. Baina hori bai, bestelako neurriei uko egin gabe. Badakizue, galdera gehiago balin baituzue, idatzi iruzkinetan. Horren arte...